laister batean, ipuin klasiko horiei, egiten die, nola esango nuke, burlazko keinu bat, ezta? Eta liburuaren tonua, orduan, nola esango nuke, bi mutur horien artean dabiltantzan, hau da, ipuin klasikoen kontamoldea, eta aldi berean ironia moderno bat esan dezagun. Eta bi teinka hori, ipuin klasikoen eta ironia modernoaren artean, konpontuko da neurri batean, edo ikusiko da amaieran, baina amaiera ez dut aurreratuko, irakurleak deskubritu dezan. Esan dezadan, liburu hau idatziz ondo pasatu dudala, asko divertitu egin nintzela, eta gero oso pozik nago emaitzarekin, aldamenean izan dudalako benetako printzesa bat, Ainara Azpiazu Aspi, txixontzia ez, printzesa. Eta, nire burutazioak irudi bihurtzen jakin duena, eta oso pozik nago egindako lanarekin. Nik egindako lanarekin eta beak egindakoarekin ere bai.